laugarren bikotia, Danele Atxukarro eta Endika Osa die, Hondarribi eta Lesotik datoz. Danele eta Endikak, 12 eta 13 urte dituzte, aurretik bisak ibili die solte txapeketetan, baina ez bikote moduan, 2017an, pasau zen hori, bikote moduan hasi zela dantzan, beraz, aurten izango da, hirugarren aldia, bikote moduan parte hartzen dela lehiaketa honetan. Eren irakasliak, Lourdes Esnaola eta Iker Belintxon die.